Kaixo lagunak, Josu Erbiti naiz eta ongi etorri ematen dizuet Drum Group estudiora. Niretzako bi sekreto daude. Lehenbizikoa, sinistu. Zer egin behar duzun sinistu, hau egin behar dut. Eta hau naiz. Eta bigarrena, lan egin. Eta lan egin, eta lan egin. Nik uste ongi planteatu ezkio eta lan egin da, ez daula apisona hora bat bezala joaten dela. Olako bide bat hartzera aukeratzen duzunen, jendeak normalean esaten dizu, baina musikaria hori oso zaila da, klaro, eta ni futbolista izan nahi dut, eta bat eta beste ez. Eta ni beti argi izan dut, hasteko langilea naizela. Eta bestalde, musikako asunto hau nahiko naturala egiten zaitela. Orduan, ni pentsatu nuena, bide hau egin nahi dut, saiatuko naiz, nire euneko euna emango dut, eta ea gauzak ateratzen joaten dira. Estudio hau esan dezagun nire txokoa dela eta nire hiru fazeta hartzen diton eta betetzen diton lekua dela. Alde batetik irakaskuntza, ni baterijolea naiz, eta baterijole bezala irakaskuntza egiten dut, bestalde kontzertuak eta esan dezagun musika kanpotik jo, eta baita ere grabazioak egiten ditu. Historias de salón y sueños de verdad. Esan dezagun musika etxean nahiko bizi egon du dela beti. Nire aite akordioilaria da, nire arreba baitare, anaia bateria jotzen hasi zen baitare, eta nik 4 urtetatik oso argi neuken trombona jo nahi nula. 7 urtekin solfeo ikasten hasi nintzen, 9 urtekin instrumentuakin hasi nintzen, eta tromboiakin hasi nintzen, eta 15 urtekin anaiek esan zian, bateria hor dago, eta erabili nahi mauzu, erabili. 15 urtekin badakizu. Musika klasika jotze baino gehiago gustatzen zitzaigun rock and rolla, eta rock and rolla historieta bat eta beste, nire kabuz hasi nintzen bateria jotzen eta elkartu nintzen herriko lagun batzukin, eta nire lehenbiziko taldea sortu dut. Ez zegoan oso meditatuta edo, hau egin behar du baizik eta nire bizi normala zen, nire bizia bizitzeko era. Klasetan hasi nintzen eta David Barkos ezagutzean nire irakaslea, bateriako irakaslea izan zen, motibatu zidan pila bat eta argi ikusi nun nire bizie baterian ingurun eraman nahi nula. Plaza talde batekin hasi nintzen jotzen, Tximeleta plaza taldeakin, eta beraiekin horrek ematen zidana zen situazio egoki bat alde batetik diru irabazteko, beste alde batetik musikari bezala hazteko, eta beste alde batetik denbora izateko ikasteko. Udan lan asko izaten nun, orduan gero negu guztia neuken ikasteko. Eta iritsi zen momentu bat, non pentsatu nun, irakasten hasteko momentua zela. Etxean internet jarri gineanen 2006 edo izango zen, eta derrepente ikusi nuen MySpace eta Sevillako musiko bat, eta harrekin hitz egin ezakeen, eta beste batekin, eta adibidez, horreitzen nahi Xabi Reijanik asko miresten duen bateriole bat zen, eta berakin kontaktua izan ezakeen, eta derrepente ohartu nintzen, ostras, hau ate potente bat da. Eta orduan hasi nintzen nire bideo bat egin nuen, eta interneten jarri nuen, eta pixkenaka, kritika onak, kritika txarrak, baina nik ikusten nuna zen egunero, pixkenaka ikusten nik irikitako ate hori beste jendeak ikusten zuela. Tutorialek ate asko iriki zizkidaten zeren horri esker jendea galdetzen, Iruñeko jendea galdetzen hasi zen, aizu Josu plater bat erosi nahi dut eta zein gomendatzen duzu, hau da jendeak bazekin ni existitzen nintzela, bateria jotzen nula eta zerbait banakila. Oso argi neuken gauza bat, eta zen pantailan bestalde egongo banitze ze duda edukiko ditut. Orduan saiatzen nintzen gauzek oso argi esplikatzen, oso gauza simpleak eta ahalik eta hobekien esplikatzen. Eta lehenbiziko ikasle bat etorri zen, eta aizu Josu, klaseak ematen aldi jozu, eta nire lehenbiziko ikaslea zen, inoiz ez nituen eman, baina esan dezagun virtualki klase asko eman nitula. Eta orduan,
sala bat hartu nuen, nire orduko Inerbe taldeakin, eta klaseak ematen hasi nintzen ikasle batekin, eta gero horrekin, beste bat apuntatu zen, eta aurreneko urtean dozena bat ikaslekin bukatu nuen kurtsoa, eta orduan baina ikusi nunen lehenbiziko kursoa egin nula jendea gustora zegoela eta hurrengo urtean ikasle berdinean euskela eta jende gehiago deitu ziela, orduan deciditu nuen hori enpresa moduan jartzea eta formalizatzea. Nik uste enpresa bat serioa izateko, serioa izan behar dola esan dezagun produktutik edo eskaintzen duen produktutik denera. Ni musikari izan da eta bizi guztian jendea enkargatu da esaten nola izango zara bazu musikari iruditzen zitzaien nahiko utopikoa, lokal bat erosi alizatea edo estudio bat montatu alizatea. Eta derrepente ikasle batekin hitz egiten komentatu zidan leku hau nola libre zegoan, salgai zegoan eta ikustea deziditu nuen. Orduan atea iriki nuen, hola egin nuen eta esan Kristinakin etorri nintzen nire emazteakin eta begiratu nion eta esan nion, hau gurea da. Proiektu bat egin nuen nik, proiektu de aktibidad edo deitzen den proiektu hori, eta erosi aurretik, zenik jakin nahi nuen erosi aurretik, nahiago ditut 1.000 euro apostatu eta deustan gelditzea, ez diru pila bat gastatu eta gero nire etxean gelditzea aizu, azkenean ezin dut nire aktibidad egin. Orduan hor izan ziela 2 edo 3 hilabete, ez zela notizirik, baina azkenen aurrera atera zen. Eskerrak eman beharra dizkiot ez dakit zeren egia esan oso ongi dijoa. Hasierako idea zen gehiago niretzat. Ze nik grabazio asko egiten ditut distantziara eta bat eta beste, eta orduan behar dut estudioa grabatzeko, eta nire inguruko jendekin egiten ditugun proiektuak eta grabatzeko. Here it comes, the unavoidable sun weighs my head. And what the hell have I done that you know? Lan desberdinet dauzket eta batzutan produkzioak egitea tokatzen zait, Iruñe edo inguruko taldeak grabatzea etortzen die. Eta gero baita ere beste batzutan kontratatzen naute bateria grabatzeko. Pop lan asko egiten ditut, kantautor edo estiloko asko baitare. Eta, denetatik tokatzen zait, adibidez, orain dela gutxi baitare pelikula baterako banda sonora bat egitea tokatu zait. Hau da Las ovejas no pierden el tren pelikularako. Eta bertako banda sonora egiten duna Iruñeko Mikel Salas da. Ez da lehenbiziko aldia izan, ze banda sonora edo dokumentaletarako eta egin izan du zerbait, baina hola gauza txikiagoak, baina aldi honetan pantalla handian ikusiko dugu. Nire aurrerako plana da dauketena mantentzea, hobetzea, eta gehien bat hori egin dutena ongi egitea, zaindu nerekin lan egin nahi duen jendea, berriz ere nerekin lan egin nahi izateko. Eta egia esan ez dauketola plan ambiziosoik momentu honetan, ze momentu honetan bizitzen egin nahi zena amestu dutena. Talde potente bat ateratzen bada jiratzeko asko gustatuko litzaidak ez, kontzertuak azken aldin gutxiago jotzen nahi naiz eta gehiago zentratu naiz irakaskuntza eta estudioan. Eta hori, jira potente bat eta hori dena gustora egingo nuke, baina honekin ere oso gustora nago. Estilo gehientsunetan nahiko komodo nagoela. Eta gustaren zaizkit jotzea, ze desberdina da entzutea edo jotzea. Ni jotzerakoan musika beste modu batera sentitzen dut. Orduan, adibidez, oain italiano batentzako egiten nahi naizen proiektu honetan, hau da, fusion rock, progresibo, nahiko musika extravagantea da, kasu honetan. Gero argentinar batentzat lan bat egingo dut hemendik 2 astetara eta hori baitare bidali zien demon batzuk entzuteko eta hori rockeroa zen, pop lan asko egiten ditut,
kantautor edo estiloko asko baitare, eta, bueno, denetatik togatzen zait. Amesten badozo, sinisten badozo, eta hor lan egiten badozo, aukera asko daude, amets hori bizitzeko. Eta oportunidade hori galtzeko prest daude.